Kaixo denoi, Nagore naiz, Hernaniko Kiroldegiko langilea, eta gaur pilateseko saio batekin nator. Hasiko gera zutik, beroketa zutik egingo dut, pixkat aprobetxatuko dugu gorputz guztia prestatzen juteko, mugitzeko eta askatzeko, eta gero postura desberdinetan, ariketa desberdinak lantzen jungo gea. Bai? Zutik hasita kuadrupediara pasako gera, ariketa batzuekin, saiatuko naiz oso mugitua izaten. Klasea oso aldakorra izango da posizio batzuetatik besteetara. Gero, laterala ere egingo dugu, serie laterala, eserita zerbait ere egingo dugu, eta bukatzeko buruz gora jarriko gera. Bale? Bueno, espero dut gustatzea eta gogoratu mugitu etxean. Musika jarriko dut, eta zutik hasiko gara. Eta hemen zutik hasita, hasiko gara hemen pixka bat, hartu arnasa, eta bota. Gogoratu belaunak pixka doblatuta, hartu arnasa, sorbaldak bere lekuan, eta bota. Bi gehiago, jun arnasketan sartzen hemen, saietxak sentitzen, txilborrak sartzen, aktibatzen. Beste bat, hartu, eta bota. Zirkuloekin jarraituko dugu, eta bota. Hartu arnasa, eta bota. Bi gehiago. Eta azkenekoa berdin. Eta bota. Bueno, pesoak goian geldituko dira. Hartu arnasa, eta begira utzi alde batera erortzen. Hartu arnasa, eta beste aldera. Bi gehiago. Hemen txintxilik geldituko bazina bezala. Eta azkenekoa da. Hartu. Eta bota. Hartu. Eta lasaitu. Beitu sorbaldak. Hartu. Eta jetxe eta luzatu. Gogoratu hemen txilborrak sartzen, barrukaldeko muskulatura aktibatzen. Eta bota. Sentitu sorbaldak eta omoplatoak bi gehiago. Pelbisak neutro, bizkarrak luze, azkenekoa da hartu. Eta bota. Hemen hartuko dugu arnasa irekitzen. Eta bota. Berriz, hartu. Eta bota. Bi gehiago, hartu. Bota. Eta azkenekoa. Gehituko diogu hanka bat aldi bakoitzean. Hartu. Jetxe kontrolatuta. Hartu. Bi gehiago. Eta bota. Eta beste behin. Hartu. Baldatuko dugu, hemendikan hartuko dugu arnasa. Eta ze bat. Berriro hartu arnasa. Baskulatu pelbisa, borobildu, sudurra ondo sartzen. Kambio hemen hartu arnasa. Eta alde batera luze. Tira eskuako itzetik. Beste aldera. Bi gehiago ondo luzatu hartu. Eta bota. Eta azkenekoa beste aldera hartu. Eta bota. Hartuko dugu arnasa. Eta besoak lasaitzen bagoaz bera. Hartu arnasa. Eta borobiltzen gora. Hartu arnasa.
Eta berriro ere pisu guztiarekin, besoak txintxili. Hartu arnasa, eta borobiltzen gora. Azkena da, eta jetxi bota. Hartu arnasa, eta poliki-poliki. Bale, hartuko dugu arnasa, eta sentadilla. Berriro hemen hartu arnasa, txilborra barora, tira koronillatik. Baina, bizkarra hemen ikusi bartzaigu luze, eta bota. Beste behin hartu arnasa, eta bota. Kambio orain hemen hartu arnasa, eta besoekin batera luzean oreka bilatzen. Hartu arnasa, eta bestea. Bigeio. Eta luze tira oin puntatik, tira oin koronillatik. Beste bat hartu arnasa, eta bota. Eta sentadilla berriro ere hartu, begiradak bera lepo horiek luze. Lau dira. Eta bota. Beste bidira hartu arnasa, eta bota. Eta azkenekoa da hartu, eta bota. Eta guazen alboetara ekilibrio hemen. Lau dira ere bai, hartu. Eta sentitu hemen barrura fuerte, oreka mantendu alizateko. Beste bi azkenekoak hartu. Kontrolatuta jetxi hartu. Eta bota. Bale, orain bagoaz bera behan gelditzeko hartuko dugu arnasa. Eta bagoaz belaunak pixka bat doblatuta behan gelditzeko. Doblatuta belaunak hartu arnasa. Eta suabe luzatu biak batera. Doblatu hartu arnasa. Eta sartu sudurra barrura. Beste bidira. Eta bota. Eta azkenekoa da azkena hartu arnasa. Bale, badoblatu di belaunak, eta guazen gora, borobiltzen goraino. Bale, bueno, hemen orain, hasiko gera, eta jarri barriera hemen koltxonetaren iskinean. Orduan, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan jetxiko gera hemen borobiltzen, hemen behan gelditzeko. Hartuko dugu arnasa, doblatuta belaunak, eta bagoaz hemen aurrerakan, suabe, hemen gelditzeko. Lasaitu oinak, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan begira, beso bat, alde batera. Hartu arnasa, eta beste besoa. Fuerte eskumuturrak, fuerte omoplatoak, eta bota. Beste behin hartu arnasa, eta bota. Deituko diogu burua, giratuko dugu burua, eta begiratu eskuari. Beste aldera hartu arnasa, eta begiratu eskuari. Segi hemen hartu arnasa bigeio, eta begiratzen burua giratzen. Hartu arnasa, eta giratzen. Bale, bien. Hemendikan orain apoiatuko ditugu behatzak, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan despegatu pixka bat hemen. Mantenduko dugu hemen hartuko dugu arnasa, eta jetxi behar da poliki, txilborra sartzen. Eta despegatu, fuerte beso horiek lurraren kontra, pelbisa neutro hartu arnasa, eta jetxi poliki kontrolatuta. Bigeio,
eta gora. Hartu arnasa, eta bera. Eta azkenekoa da, hartu arnasa, eta gora. Hartu hemen, eta bera. Lasaitu oinak, hartuko dugu arnasa, eta hemen hasiko gera hanka bat luzatzen. Hartu arnasa, eta bestea. Bi gehiago. Eta luzatu. Beste hanka hartu arnasa, eta bota. Kontuz aldatuko detela orain, begira, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan hemen luzatu albora ekartzeko. Buelta hartu arnasa, eta bestea luzatu albora eramateko. Jaso hartu arnasa, eta bota. Hartu arnasa, eta bota. Bueno, hemendikan orain, apoiatuko ditugu besaurreak, eta goaz plantxa egitera. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan luzatu bat, eta bestea. Mantenduko dugu hemen hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan jaso suabe bat, eta bi. Beste hankarekin hasi. Luzatu. Geldi hemen hartu arnasa, eta jaso bat, eta bi. Berriro, beste hankarekin, bat, eta bi. Hartu arnasa, jaso bat, eta azkenekoa da hartu arnasa, luzatu bat, eta bi. Hartu arnasa, eta jaso. Eseriko gera hemen momentutxo batean, doblatuko ditugu besoak hartuko dugu arnasa, eta luzatu bota. Berriro, eta luzatu. Bi gehiago hemen, beste bi dira hartu, eta bota. Eta azkenekoa da hartu, eta hartuko dugu arnasa, eta borobiltzen hiloko gea gora, belauniko jartzeko. Besoak hemen jarrita, hartuko dugu arnasa, eta giro. Hartu arnasa, sartu txilborra, eta segi hemen hartu arnasa, jetxi sorbaldak iriki bularra, eta aldaka geldi. Bi gehiago. Eta beste aldera hartu arnasa, eta lasaitu besoak, apoiatu eskuak, eta bagoa sartzeraka hemen gora berriro ere, zutik jartzeko. Lau sentadilla, hartu arnasa, eta sentadilla. Hartu arnasa, eta sentadilla. Hau, badakizu leno beroketatikan, beste bi. Hartu, eta eta orain oreka hartuko dugu arnasa eta besoak intzitzen, hankalde batera. Beste hanka hartu arnasa, eta bi gehiago dira hemen. Fuerte ipurdi horiek, bizkarrak, eta azkenekoa da hartu arnasa. Eta hemen berriro ere koltxoneta gainean bagoaz bera hartuko dugu arnasa, eta bagoaz bera belaunak doblatuta hor behian gelditzeko. Hartu arnasa hemen, eta bagoaz oinez hemen aurreraka, belaunak suabe apoiatzeko, eta oinak lasaitzeko. Leheno bezala hartuko dugu arnasa, eta beso bat aurrera.
hartu arnasa, eta hartu arnasa, bestean arekin hartu arnasa, bueno, gehituko diogu kontrako hanka, hartuko dugu arnasa, eta luzatu besoa eta kontrako hanka. Jaso hartu arnasa, eta luzatu besoa eta kontrako hanka. Segimen, hartu, begirada bera lepoak luze bizkarrarekin batera, segimen hartu arnasa, azkeneko bi errepikatuko ditugu, bi gehiago, eta beste bat hartu, eta besoa bakarrik orain hartuko dugu arnasa, eta albo batera. Hartu arnasa, bestera. Bi gehiago, hartu, beste bat hartu. Honi gehituko diogu hanka gogoratzen bazeate hartuko dugu arnasa, eta besoa eta kontrako hanka albo batera. Jaso hartu arnasa, eta besoa eta kontrako hanka. Koordinatzen hartu arnasa, eta bota. Hartu arnasa. Azkeneko bi errepikatuko ditugu, eta bota. Eta azkenekoa da hartu, eta bota. Hemendikan orain pixka bat arkeatzen hartu arnasa, eta borobiltzen bota. Lasaitzen eta askatzen hartu arnasa, bi gehiago, eta bota. Azkena, hemen leheno bezala besaurreak, eta plantxak berriro. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan luzatu bat, eta bestea. Mantenduko dugu hemen hartuko dugu arnasa, eta jaso bat, eta bestea. Beste hankarekin hasi, botatzen. Hartu arnasa, eta jaso. Berriro, hartu arnasa, hartu arnasa, eta azkena bukatzeko beste hankarekin hasita, hartu arnasa, eta leheno bezala hemen atzean eseri, baina orain aldeetara goaz, hartuko dugu arnasa, eta alde batera. Mantenduko dugu hemen hartu arnasa, eta erdira. Hartu arnasa, mantendu hemen luzatzen, eta bi gehiago. Aprobetxatu lateral guztia ondo luzatzeko, erdira. Azkena da, eta bota. Hartu, eta berriro onera hemen, eta berriro ere leheno bezala belauniko jarriko bera. Hemendikan jarriko bera aurrera begira, hartuko dugu arnasa, eta albo batera. Eta albo batera. Segime. Hartu arnasa. Azkeneko bidira. Eta azkenekoa da hartu arnasa. Orain, hemendikan, behitu eseriko gara. Eta
Eta utzi bat ditugu hemen bi belaunak alde batera eta bi oinak alde batera. Orduan, hemendikan, irekiko ditugu besoak. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan gure eskua oinen ganadoa, eta luzaketa sentitu. Iriki hemen hartu arnasa, eta begira eskua eta ukalondoa lurrera, eta luzatu. Gora hartu arnasa, eta beste aldera hartu arnasa, eta sentitu eskua eta ukalondoa. Bueno, azkena ordean geldituko gara. Luzatu. Eta orain ordean gelditzeko serie laterala ator. Jaso hemen besoa, jarri ondo hemen ipurdia, sentitu saietxak orgoian, hartuko dugu arnasa, eta gora. Hartu arnasa hemen goian, eta ipurdia. Segi hemen, eta gora. Venga, beste bidira bakarrik. Hartu, eta fuerte besoa lurraren kontra. Hau alineatua, azkena da. Hartu, eta... Vale. Bueno, bankakingoa, hartuko dugu arnasa, eta luzatu hemen hanka. Jaso baina ikutu gabe, eta bota. Jaso belaunak ikutu gabe, eta bota. Venga, pixka gehiago hemen hartu arnasa, eta bota. Eta azkenekoa da, hartu arnasa, eta bota. Bale, bukatzeko hemen, atzera eta begiratu besoari hartu arnasa, eta hemen barrutikan sartu begiratu eskuari. Iriki hemen hartu arnasa, eta bota. Azkena, azkeneko hartu arnasa, eta bota. Vale, bien, hemen lasaitu besoa, eta jarriko gera orain hemen, bihankak aurrera. Vale, hemendikan aprobetxatuko dugu pixka bat luzatzeko, hartuko dugu arnasa, eta bota. Berriz, eta bi gehiago hemen luzaketa sentitu hartu, eta azkenekoa da. Eta... Bale, orain eseriko gara, beste aldean. Bi oinak beste aldean, eta hemen irikiko ditugu bi besoa. Hasiko gara oinetarantz. Hartuko dugu arnasa, eskua oinetarantz, eta luzatu. Saietxak izten hemen, eskua eta ukalondoa lurrera. Berriz, hartu arnasa. Hartu, eta... Venga, azken alde bakoitzera hartu arnasa, eta bota, eta orain jaurpean geldituko gera. Segi eta luzatu hemen beran, eta apoiatu ondo eskua, ukolondoa, eta jarri hemen lateraleko postura. Basiko gera hemen seriarekin. Hartuko dugu arnasa, dana alineatuta saietxan goian, eta ipurdia gora. Jetxi kontrolatuta, eta gora bota. Segi hemen, hartu arnasa, eta bota. Venga, bakarrik beste bi. Eta gora, beso hau egon behar da fuerte lurran kontra, garrantzitsua da. Eta azkenekoa da, hartu, eta bota. Bale, ipurdia apoiatuta, saietxak hemen goian, hanka hartuko dugu arnasa, eta tira puntatik eta koronillatik luze. Ikutu gabe hemen hartu arnasa, eta luzatu bota. Segi hemen, hartu, eta gorputzak egon behar du fuerte, hemen eusten. Azkeneko bidira, hartu, eta azkenekoa da, hartu, eta... Bale, apoiatu hemen, luzatu besoa hemen bukatzeko, rotazioa hartu arnasa, eta giratzen hemen begiratu eskuari. Hartu arnasa, iriki bularraldea,
Eta azkenekoa da. Eta bota. Bale, hemen lasaitu besoa. Eta berriro ere xeriko gera, hemen. Eta horrengoan irikiko ditugu hemen biak. Hemen, besoak doblatuta hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan bagoaz alde batetik. Bestera, hartu arnasa. Eta burua sartuta luzak eta sentitzen. Sartu sudurra. Eta azkena da hartu. Eta... Bueno, elkartuko ditugu hemen biak, eta doblatuko ditugu pixka bat belaunak, eta separatuko ditugu gutxi gora bera hemen aldakaren separaziora, bai? Eta bi besoak hemen aurrean, adi hemen, Beitu. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan lehenengo aldia, baskulatu pelbisa eta jetxi pixka bat. Ojo orain, bigarrena hartuko dugu arnasa, eta hemen beso batek gora egingo du. Ojo orain, hartuko dugu arnasa, beso hori irikiko da alde batera eta begiratuko diogu. Eta azkeneko bat dago, hartu arnasa, eta hemendikan ukolondo atzeraka eta begiratzen. Bale, hasieratik hartu arnasa, lehenengoa hemen besoak geldi. Hartu arnasa, memorizatzen, bigarrengoan besoa gora. Jarraitu beso horrekin, tokatzen zaizu albo batera, luzatuta besoa begiratu eskuari. Eta laugarrena unkalondoa doblatuta. Berriro hartu arnasa, lehenengoa besoa geldi. Hartu arnasa, eta besoa gora, hemen fuerte. Hartu arnasa, eta luze eskuari begira, oblikuo, eta ukalondoa doblatuta. Bueno, beste besoarekin hartu arnasa, eta belaun horiek egon behar dira geldi eta fuerte. Tokatze zaigu besoa hemen gora. Besoa luze begiratzen. Eta bukatzeko ukalondoa doblatuta eta begiratu. Bale, oso ondo. Bueno, orain luzatuko ditugu biankak. Eta errepikatzen da berdina bi besoak mugituz. Hartuko dugu arnasa, lehenengoa besoak hemen. Hartu arnasa, eta besoak gora. Orain ez dago obliku hori, klaro, iriki behar ditugu bi besoak. Eta orain doblatu behar ditugu bi besoak. Berriro, azkena da. Besoak geldi hemen pixka bat bera. Aktibatzen fuerte. Hartu arnasa, eta gora. Orain tokatzen zaigu irekitzea hartu arnasa. Eta ukalondoak atzera hartu arnasa. Bale, luzatzera hemen hartu arnasa. Eta urrutira, beste bi gehiago hemen hartu. Eta azkenekoa da hartu. Eta... oso ondo. Hemendikan orain aldatuko dugu berriro posizioa. Eta jarriko geratzen da buruz gora. Hemendikan, oraingoz, nahi dut pixkat arnasketan kontzentratzea, horretarako besoak luze hemen aldeetan. Hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan saietxak itxi, txilborrak sartu, pelbisak neutro, barrukaldeko muskulatura aktibatu, zoru pelbikoa ere aktibatu. Sentitu omoplatoak, burua ondo apoiatuta, bi oinak koltxonetaren gainean, lurraren gainean, eta arnasketarekin barrukaldeko muskulatura guzti hori aktibatzen dela sentitu. Bueno, basiko gera hemen pelbisa baskulatzen. Hartuko dugu arnasa, eta baskulatuko dugu pelbisa. Presionatu lumbarrakin koltxonetan kontra. Eta bota. Pelbisaren mugimendua. Venga, beste bi dira. Hartu. Eta beste behin hartu. Eta... Bale,
Bien, ba hemen gaudela hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan abdominal txiki bat. Jetxi hartu arnasa, eta abdominal txiki bat omoplatoen puntakor apoiatu. Segi hemen hartu, eta bota. Bi gehiago dira, eta bota. Eta azkenekoa da hartu, eta bota. Bale, ba orain hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan baskulatzen ipurdia gora. Jetxi arnasa hartzen, eta baskulatzen ipurdia gora. Segi hemen hartu arnasa, eta zubiarekin gora. Bi gehiago, ipurdiak fuerte, eta sentitu behar dugu bizkarrezur guztia hemen mugitzen dugula. Ezurtxo guztia. Azkena da, hartu, eta... Bale, bien, balduko dugu hemen burua bi eskuekin, hartuko dugu arnasa, eta begira abdominalera iotzen geranean, bi belaunak doblatuta. Mantenduko dugu hemen hartuko dugu arnasa, eta jetxi poliki bera. Hartu arnasa, eta gora bota. Hartu arnasa hemen, eta jetxi poliki bera. Venga, segi. Eta ukalondoak itxi gabe, mantendu hemen hartu arnasa, eta bera, azkeneko bi dira, bi gehiago. Hartu arnasa, eta bera, eta azkenekoa da, hartu, eta gora bota. Hartu arnasa, eta jetxi suabe. Bale, jetxiko ditugu besoak, hartuko dugu arnasa, eta bagoaz hemen gora besoak erabiliz. Mantenduko dugu oraingoan hemen hartu arnasa, eta jetxi poliki besoekin batera. Berriz hartu arnasa, baskulatzen, gora besoekin batera. Mantenduko dugu hemen bi hankak geldi eta fuerte, eta jetxi poliki bera. Venga, beste bi. Eta gora bota. Hartu arnasa, eta bera. Eta azkenekoa da hartu arnasa, eta gora bota. Hartu arnasa, eta bera. Ba hemendikan orain jarriko ditugu bi hankak hemen, doblatuta, linea batean belaunak eta aldakak, eta besoak hemen. Beitu, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan iloko ge abdominal batera, eta luzatuko dugu hanka bat urrutira, estiramiento de una pierna. Hartu arnasa, eta beste hanka luze urrutira. Segi hemen, hartu arnasa, norbaiti molestatzen badio, lepoak heldu daiteke lasai bi eskuekin, Eta gora bota. Venga, beste bi dira. Eta bota. Beste behin hartu arnasa, eta hemen goian geldituko gera. Helduko dugu hemen hartuko dugu arnasa, eta luzatu. Beitu, kambio hartu arnasa, eta kambio bota. Kambio hartu arnasa, eta kambio bota. Venga, bakarrik beste bi, hartu. Azkena da, hartu, eta bota. Bale, ba hemendikan doblatu, eta jetxi poliki bera. Elkartu oinak, belaunak, hemen irikiko dugu dena batera hartu arnasa, eta itxi bota. Berriro, iriki hartu arnasa, eta bota. Beste bi dira, iriki hartu arnasa, eta geldituko gero belaunak irikita. Iriki, hemen gelditzen. Bale, ba hemendikan hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan baskulatzen ipurdia gora. Jetxi arnasa hartzen, eta baskulatzen besoak lasai.
txiartu arnasa, eta gora, bakarrik beste bi errepikatuko ditugu, eta bota. Azkenekoa da, eta gora. Bien, hemendikan oraingoan, helduko ditugu hemen bi hankak, bi belaunak, azkeneko serie abdominaletik, azkeneko ariketa serie abdominalekoa. Hemen, helduko ditugu bi eskuak, bi belaunak ikustezu gertu dauzkagula, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan hiloko ge abdominalera eta luzatu hor bi hankak. Hartu arnasa, eta bota. Venga, segi hemen hartu arnasa, eta luze bota. Pixkat gehiago hemen hartu, eta bota. Bueno, eta azkeneko hontan, albaldin badegu, hor geldituko gera. Hemen hartuko dugu arnasa, eta bota. Hartu arnasa, eta bota. Venga, animo bakarrik beste bi, hartu, eta bota. Eta azkenekoa da, hartu, eta bota. Bale, balduko gera hemen bolitan, edo nahiago badezu luzatu hemen gorputz guztia, lasaitu eta askatu. Hemendikan jasiko gera luzatzen, igoko dugu hemen eskubiko hanka, eta ingo dugu txiartu arnasa, eta gora gure gana taloia erakusten. Txiartu arnasa, eta gerturatuko kotxoa jeisten. Venga, beste bi. Eta bota. Eta azkenekoa da hartu, eta helduko dugu eta mantenduko dugu hemen. Punta hartu, eta bota. Punta hartu, eta bota. Beste bidea. Punta, taloia. Eta azkenekoa da. Punta, taloia. Hanka hau, hemen bestearen gainean, despegatu hau, heldu hemen, eta mantendu ipurdia gluteoa luzatzen. Sentitu sorbaldak lasai, lepoa egai, mantendu hemen luzaketa. Haizia hartu, eta bota. Bagoietu bat, besteak ezkerrarekin goaz. Hasi hemen txiartu arnasa, eta taloia erakusten kokotxa jesten. Txiartu, eta gerturatu nahian. Txiartu. Eta azkeneko hontan heldu egingo diogu hankari bi eskuekin. Heldu, mantendu, punta hartu arnasa, eta esan deguna kendu tentsioa hemengoeko partetik. Punta, taloia, beste bi, taloia, eta azkenekoa da, punta, taloia. Hanka hau jarriko dugu hemen bestearen gainean, belauna irekia, eta mantendu. Haizia hartu, eta bota. Hemen iriki pixka bat, separatu ondo bi hankak, eta utzi erortzen alde batera, hartu arnasa, bestera, lasaitzen eta askatzen. Eta bota. Eta hemendikan helduko gera bolitan, masajito txiki bat hemen, helduko gera hemen azpitik, eta impulsu txiki batekin, gora joko.
Bueno, hemen bukatzeko, nahi duzun moduan jarri eserita, eta lepoa luzatuko dugu alde batera pixka bat, sorbalda ondo jaisten, eta zure ritmoa naizia hartu, hau ere bera, eta bota. Kambio estaldera. Eta bukatzeko biekin bera. Eta hemendikan jaskatu, lasaitu, eta listo. Bueno, hau izan da gure gaurko saioa, prestatuta ekarri dieten saioa. Espero dut gustatu izana, eta beste bat arte. Agur!